eskutik hartu nuen. Egia zen, ez nekien erabaki egokia zenez gerra eta sofrikarioa ule aletzen zuen novela horren plazaratzen tematzea. Gure bazterrak, hain baketsuak, distiratsuak eta etorkizunari irekiak ziren une honetan. Baina ez ginen historia luze eta latzoren alde bakarrak. Eta Carmeni eranion, ahotsa mehatuz, Otsagabiako bobo dantzaria erik ez dago, boboren bi aldeak ikusten ez balin baditugu. Hemen berdin, baki urratxetan gabiltzala, Euskaldunon partetik zekenkeria liteke, bidegabekeria handia, barka ezina, etaren borroka armatuak errepide bazterrean, erailak eta betirako zauriturik utziak oro, gure diskurtso eta begirunez sartuko ez bagenitu. Fikzioaren sarea liteke, lehen urratsa. Baina fikzioak mugak bazituen, argiki. Haietarik bat errealitatea zen. Literaturak ez zuen sekula deus konpondu. Ez zuen sekula odola zainetan zerien gizonek eragin minak sendatzea lortu. Baina ezinbestekoa zen. Noiz, ala noiz gogoetaren labakiak hitzen, elkartasunaren eta jendetasunaren haziz, ereiten berriz hasteko. Hori, zerotik abiatzea, alaina.